Iritsi da amaiera. Iliaski, bai. Zapi bat. Bai, disgustoa, Horren beste maite izan dugun lehiaketaren itzuleren urte izan da. Milusa itzuli da eta zoragarria izan da. Eskerrik asko lantaldari bihotzez, eskerrik asko lehiatzera etorri zareten hori. Eskerrik asko Antxon Telleria. Eskerrik asko Janki Txalo bat! Eta ospatzeko lehiakide oso bereziak izan ditugu. Ibon Beñat, diruarekin zer egin dugu? Bueno, ni pixka bidea jatuet. Nik parrandan gastatuet. Ai, barkatu bat. Lasai. Urruna etorriko da, berriz. Zuen jarraitzailei mezure mate edo bidali nahi ezta? Honen azate. Dagoeneko veteranoak direnez, prest etorri dira. Prest? Bueno, ez. Bueno, denak ez. Jarri, barkatu. Lehiakidez gain, denboraldi honetako figura ikonikoak ere izan ditugu. Aukeratu bat? Lehiaketatik kanpo, ja. Eure maite. Eroglio. Eroglio. Bai. Abai, Ainoa? Antxon. Jode, oso ondo pasako dugu gaur, Zein gorrotatzen zuie geizet? Hombre, jongo, Bai, Dano. Onenea, justu. Meditazio zoragarrikoa antolatu du Miramongo zelaietan. Kike. Batu anasa. Meditazio zoragarrikoa. Zoragarrikoa. Ez tei bidaian, norekin joango zinatekete? Hortik. Antxonekin. Baina, zer da, hau. Jatea, Bueno, bai, jateko askekin, oie. Ikustezu? Hemen, dalaurok batera, ja. Tiki-tiki, fufu. Hala ere, igartzen da azken saioa dela, denako por giroan baikaude. Ai, ama. Bai. Diskotekie? Ikain. Arrotu ba, Hau izan da guztia. Hola! Eskerrik asko denboraldi honetan gurekin egoteagatik. Irailean ikusiko dugu elkar. Bai? Bai. Bai? Agur! Hori bai, zerbait nahi izanez gero, gure bizumak zabalik jarraitzen dugu, Bidali lasai. Gaizto zabitze, Bai. Gaizto zabitze. Biurri.